Orain, mirenen txanda da. Miren beti bezala planetaren ingurumenaren egoeraz mintzatuko zaigu. Aurrera, miren. Bai, bakarne. Bide bat prestatu dut. Sartu niko. Garai batean, egoaldeko lurraldeak oian zabalak ziren. Zuaitz ederrez betetako oianak. Zuaitzak elementu garrantzitsuak dira uraren zikloan. Eguzkiaren beroak, itxasoko, ibaietako eta urtegietako urak lurrindu egiten ditu. Eta baita, oianetako landareen izerdia ere. Lurrina atmosferara igotzen da eta kondentsatzen denean euri bihurtzen da. Beste alde batetik, zuaitz eta landareek fotosintesiaren bidez eguratsa garbitu egiten dute, Horregatik esaten da, oianak planetaren birikak direla. Baina badirudi guri bostasola zaigula. Gure planetaren oian tropikalaren erdia zuritu egin dugu. Eta zuritzen jarraitzen dugu. Gure planetaren birika ondatzen, suntsitzen, galtzen. Oiana zuritzeko alegina, oiana berritzeko alegina baino, haundiagoa da. Oiana zuritzeko, makineria indartsuena erabiltzen dugu. Oian aberritzeko ordea, hitzak baino ez. Zertarako behar dugu hainbeste zur? Zuzen erabiltzen aldugu? Horra bi galdera potolo eta sakon Zer, zuek beti berdin, txakurra takatua bezala, Dena dela eskerrik asko miren oso lan politia egin duzu eta. Badakizue lagunok, gure miren beti bezain gogor. Orain? Bai hoixe, beti bezain gogor eta zorrot. Zer, Jon? Ez ez, ez zerrer. Jarraitu, jarraitu. Oiana zuritzeko alegina, oiana berritzeko alegina baino, handiagoa da. Oiana zuritzeko, makineria indartsuena erabiltzen dugu, Oian aberritzeko ordea hitzak baino ez